Bueno, nik uste dut guraso bezala badauzkagula zerbitzu batez haratago beste ideia batzuk edo beste arrazoi positibo batzuk oinezbusa erabiltzeko, eta lehenengoa edo niretako garrantzitsuenetarikoa izango litzake igual aldarrikapen badala, ez? Aldarrikapena aurrak oinez ikustarazten dielako, kotxiak alde batera lagata, eta bizitza estilo jasangarrixaua eta osasuntxua bermatzen dugulako. Egisa da beste balio erantsi batzuk badauzkala, eta bat izango litzake eta oso garrantzitsua adinen arteko nahasketa, haurren sozializaziorako edo beraien artean hartzen dituzten rolen banaketak garrantzitsuak izaten dielako beraien autoestima eta autoirudi hori osatzeko. Helduenak hartzen dau beti zaintzaile rol hori, eta txikixena joaten dira beste gauza batzuk ikasten. Eta gero, helduok nahi dugu bizitza erritmo bat mantendu, baina egunerokotasunean sartzen gazenean oso zaila izaten da. Eta aukeria emoten dozku, gure seme-alabak eramaten ditugunean zerbitzu horretara, geldiune bat eitzeko. Beraieke ara heldu aldia gure presazko edo gure egunerokotasuneko nerbio horrekin, baina gero ikastolara sartu aurretik bide prozesu horretan geldiune bat eitzen dabe, joaten dira bizitzako gauza txikixak behatzen, umien artean jolasten, guk egunero kotxez edo korrika lanera joateko presa horrekin eskaintzen ez dotzagun hori eitzeko aukeria dauke. Zerbitzua bera, bada gauza bat udalak eskaintzen dabena, eta ikastolak proiektuakin bat egiten dabenez, horretarako apustu sendo bat eitzen dau, baina nik uste dut garrantzitsua dela gurasuok bertan parte hartzia eta saiatzia zerbitzu hori bermatzea aldera eta indarberritzeko linea gehiago sortzeko aukeratan pentsatzia. Nik uste dut herri mailan egiten den zerbait izatiak dauzkan abantailak ikusitza, guraso ezberdinen arteko koordinaketak eta herrigintzako lan puntu horretatik gauza politxak inaldiela. Thank you.